Ene izena Robert Elizondo, Ikerzaleak elkartean lan egiten dut. Ikerzaleak elkarteak lehentze, oa dira berroigei urte, ikertu die Aineren historia. Txomidetzen naiz, enturan parte hartzen dut urdinak gisa, eta Sibirotarra izanki laguntzen dut Robert Elizondo Ainera proiektua aurkezteko. Ainerak bi hitzez, ziren Nafarroko eta Aragoieko emazteak etorri zirenak espartziak lan egitea, urritik maiatzera sasoinetan, eta Ainerak bezala denboraren erdian lan egiten zuten. Historia aski abeatsa da, bena oano bada ikertzeko eta konprenitzeko emazte gazte hoien migrazioari buruz.